Jaski. Ardezagun tartetxo bat, mi luzez gozatzeko. Eta lasaitu gaitezan pixka bat, Jaski. Pixka bat kezkatu da nauka azken aldian daramagun bizi erritmo frenetiko bizkorronek. Bai, alde batera eta bestera, etengabeko erritmo zoro batean. Gehiago da, duela gutxi egin nuen ikastaro bat, pixka bat bizi erritmo hori paretzeko. Bertan oparitu zidaten alkandora hau, bide batez. Ikastaroa egin nuen, esan dakoa. Bai, joan nintzen bertara, Venezuelara, eta bizi erritmoa pixka bat moteltzeko, esan bezala, sartu nintzen klasera, hasi nintzen sartzen, eta irakasleak. Venga, motel, venga, bizkor! Zazian, hain poliki ere ez. Ikasi hor daugat pixka bat erritmoa azkartzen. Baina gainontzekoan zuek baretu, lasaitu eta gozatu. Bai, kontrapisona gara. Home, bai, bestela gero ni harineketan azten aizar daitezela lehiakidea! Hau batzuek! Gabo, gabo! Hola, zeta iruri bat, auzetera noen lekora Urtzi eta Iban, leku hartuta Jon eta Oier. Hortxe, gure... Irurikotek zoragarri! Hola, Ziruri, Gabon. Gabon. Ze bizi erritmo zuek? Urduri. Bai, ados. Zuek ikastaro egin beharko zenukete orduan, ezta? Zuek klasera sartzen zarete, bizi, bizkor, mi luzera ere ala sartu zineten, 5 saio dagoeneko gurean. Bai. 200 euro irabazita. Bai. Azkenekotan, hori bai, sokatiran izan ditugu alako koxka batzuk. Finalera heltzeko arazotxoak. Bai. Egin dugu analizirik? Bueno. Zein ote da ahulgunea? Triple gehiago eta bidela. Bai? Erantzun gehiago bota. Paso egin beharrean saiatu. Bai. Wow, baina gauza elkatzen zareten sokatirara eta triple batzu ikusten ditu. Ia. Animo bikote, sorte hon. Urtzi eta Iban, ongi etorri ze moduz. Oso ondo. Bigarren eguna miluzen, aurrekoen etorri finalera iritsi oso ondo, Urtzi, Iban egon zineten, ja, miluze berritu honetan maileko hartuta. Gogoratuko dugulako aurreko ediziotako miluzen, aspaldiko aintzinoko miluzen, zaku potolonetako bat, eurek eskuratu zutela Urtzik eta Ibanek, aspaldi, eta orain barriro animatu dira lehiatzen. Ondo? Humoretxu? Urtzi eta Iban? Hasi da fankluba barriro be martxan jartzen? Ez dakit. Bueno, Lokatuta egon dana? Aspaldi kontua dianez, ba... aktibatu beharra dago berriz ere. Mutilek ongi etorri? Eskerrik asko. Eta 3. bikotea, bikote berri bat. Miluzen, Jon eta Oier, Gabon. Gabon. Ongi etorri, nondi zatoze, Jon? Ni Gasteiztik, eta ni Dimetik. Dimetik. Ezagutu, elkar ezagutu dena den, mundu virtualean edo esango dugu? Gitxi gora bera, bai, eta gero... Universitatetik ikuste karazko. Baita ere. Antzokien be bai, gehiagi. Kafe antzokian? Gehiagi, bai. Bueno, gehiagi ez da... Gehiagi eta kafe antzokia ez da oximorona, bai. Egia da demora, ez dakit nondik ateratzen duzuen, ze Jon, zu ari zara fisika eta ingenieritza elektronikoa ikasten. Amaitu dira. Amaituta, ja? Bai. Orduan badaukazu demora antzokira joateko. Oier, zu horreinik amaitzekotan. Ni azken egurteko, bai, aurretik. Bale, ingenieritza elektronikoa zuk ere. Baina alere topo egiten duzu etarteka antzokian. Esan dakoa, Jon, Twitterren bereziki saltxeroa zu. Esan beharko, bai. Esan beharko. Jarraitu nahi zaituenak edo pistarik emango dugu, ez? Bat bere ere. Bat bere ere. Ez zara, miluze kritikatzen duen horietako ez zara izango ba, ez da? Ez, noski. Zenketak egin eta, meze? Mi, ez zara izango ez da. Ondo. Ala ez bada, oso ondo pasatu dugu. Ezkatu eta guazen gozatzera. Upa bikote, sorte hon. Adi danok, adizuek ondo entzun, eta etxien ondo entzun, zakuan gaur, 23.250 euro! Eta zakua eta platoa bete txalo, gaur publikoa, agurrioko eskauz taldetik, eta beraztegi taleitzeko jubilatu taldetatik, beho daizuela. Haze kuadrilla. Hau bazuek! Base egingo gara, arrasto gure lehenengo proba, ingutantza purbet hasi aurretik? Noski? Caballo que el sabana, porque está viejo. Erreferentzia ulertzen duenak, begira, alkandora. Alkondari, ikusten duen nik, aspaldi, horrelako... Omenalditxo bat. Bai, omenaldi bat. Xume apalapal. Arrasto, hola Txiruri. Zeuek hasi, gure lehenengo taularekin. Ari dira alkandora prozesatzen, hola. Ondo. Zeuek hasi, lehenengo taula honekin, eta adi lehenengo arrastoak onela dio. Erortzen banaiz, enauzu, altxatuko. Pantaka. Urtziban? Boloak. Boloak. Jon Oier? Euria. Bigarren arrastoa. Ezin zara nire atzean eskutatu. Itzala. Urtziban? Bota zerbait? Zuaitza. Jon Oier? Leio bat. Aduta gabiltza? Hirugarren arrastoa.
Baskari orotara gonbidatzen daute. Neskak, Txak ordenak ere. Mantela. mantela. Urtziban, Postrea. Jon Oier. Paso. Paso, Lehen bat bero ere ibili da, enauzuz sekula lehortuko. Neskak, Ura. ura. Bai! Hori bai! Bai! Puntu bikote. Urtantatan erabitako puntuak. Oso ondo, uria urtantak, bueno, Hori ba. tantak, baten bate gorbildu Urratzean da. eskutazerik ez dago, ezin da lehortu. Bueno, gustatu zait, Urtziban, zuaitzaren atzien, kaktusaren atzien. Antxe gordeta. Eskutatu za. Bigarren taula, Urtziban, zabek abiatu, eta lehenengo arrastoak dio, adi? Denok dakigu gutxienez bat. Izena? Jon Oier, Urte betetze bat. Olatz Iruri, Hizkuntza. hizkuntza. Bueno, Urtziban, aparteko mezularia dela diote. Ahotsa? Ahotsa. Jon Oier, Abestia. abestia. Hau pasuen! Zoragarri! Laurogeita mar puntu bikote! Bai, ahots bat baino hizkuntza bat izan ziteken, abesti bat, deno dakigu bat, Jon, esaterako, dakizun bat? Ez que denok igual ez dakigu bat. Ah, zuk ez dakizu. Pintxo-pintxorena, adibidez. Vale, nola dio? Pintxo, gure txakurra data. Pintxo, bere izena du. Oso ondo, Oso ondo, zoragarri. oso ondo, Beste 10 puntu. oso ondo. Broma da, baina jarrera oso baikorra. Horrela da. Garrantzitsua da euskal transmisioa, Jon Oier, hirugarren taula zuentzat lehenengo arrastoak dio, gizakia zein hegaztia izan daiteke. Mari. Olatz Iruri, Usoa. Urtziban, Enara? Giza usoak, giza enarak. asteburuetan etxera eraman zaitzaket. Jon Oier, Autobuseroa. Olatz Iruri, Hegazkina. Urtziban, Gautxoria? gautxoria. Epa! Oso bizkor horre. Epa! Laurogeita mar puntu bikote zuentzat ere. Oso ondo! Gautxoriak, eta hemen badaude asko. Baina lehenak asmatzen urtzita iban zuek. Oso ondo. Ze izan da, erreferentziaren bat tarteko edo? Bazarete gautxoriak alegia? Oiko erabiltzailea. bai. Bueno, oso, zoragarri. Mi luzen, imintzio noiko erabiltzaileak ere bagara da. Olatz Iruri, badakizue, puntua pilatzen jarraitu gara gagula. Bikoteak elkarlanean kasu honetan, Urtzioan beste aldean hartu lekua. Eta zatozte, Olatz Iruri, 3 kontzeptu, ea 3ak imintzioka, zuzen, erantzuteko moduan zareten. Demora! Txatu ondo, irakurri, lanak banatu. Eta hasi. Lemiziko. Eskolaria? Txurra, nekazaria... Oso ondo, nekazaria. Etxe bat, eraikin bat. Kea, tximinia. Tximinia, oso ondo. 48 segundo. Argazkilaria, Argazkilaria, Bero, influencerra. influencerra, community managerra, Venga, bero. tiktokerra, youtuberra. Ez. Bi dira, Argazkilaria eta modeloa. Bero. Famatua, argazkilaria Vale, eta famatua. famatua bai. eta? Famatua. Prentsa, bihotzeko prentsa. Baina zerra? Argazkilaria bestera batera, venga. Paparatzia. Vale. Oso ondo. Venga. Bai. Oso ondo irurak asmatuta, 60 puntu bitaldentzat. Hau pasuet. Bai. Hau pasuet. Urtzi Iban, asmatzen zin. Ea imintziok azer moduz, hartu zuek ere lekua. Jon Oier, bezaldera. Eta bibikoteak noski erne, Bat, eta 3 kontzeptuak. Denbora. Ia, pentsatu ondo aurrena. Eta, orain bai, hasi. Zorua. Alfombra. Zapatak garbitzeko. Baina zer da hori? Alfombrilla. Moketa. Ez da ere. Bota gehiago. Botak Bai, eta zer dauka? zapata den da, ez dakit. Iturria. Altzerdiak. Zorua. Urrengoa. Urren web. Ia, Iban. Liburua. Idazten. Bai. Denbora. Egunerokoa. Bai. Agenda. Agenda hori bai. Bai. Hau binaka egitekoa.
Itotzen, sokorrista. Sokorrista eta itoten da, Blena. Oso ondo. Bueno, segiten? Zertan ari da? Salbatzen. Bai. Salbatzen, oso ondo. Venga. Eta lehenbizikoa berrio? Bizkor, zer da hori? Zorua, Bai, zikin, bai. Bai. zikin, Bai. garbit, zik. Zer da? Lokatza, Oso Bai. ondo! Bueno, kostatuta, bale, hartu lekuen. Ondo. Bai. Bai, moketak eta alde batera utzita lokatza zen. Oso ondo, Zaigu, baina. Iban Bikaine. Bai, illa benetan, itxo Bai, benetan. Lehorrean ere. Itxobarik, bai, irurek asmatu eta upazuek beste iruro gaina puntu bitan Barri. Eta ez dakit Jon Oier, gure ingeniariak iniziokata, zer moduz moldatzen ote zareten. ikusiko dugu, orain. Saiatuko gara. Ez duzu segula probarik egin? Seguru asmatzen baina beto. Hartu lekua oso ondo. Eta hola ziruri beste aldean zuek. Momentuz, aurreko bitxanetan, 3-tik 3. Ea marka hori berdintzen dugun. Denbora. Ikusi? Txatu ondo. Eta, hasi. Txaketie, txalekue, korbata. Korbata, oso ondo. Judo. Karate. Bale, Oso ondo. karatea. Oso ondo. 52 segundo. Binakako lana orain. Telebista. Kuadrue. Izpilue. Eta telebista. Sine. Vale. Bai, ados. Komedia. Vale. Mosue. Komedia romantikoe. Musu, ez. Lehenengo hitze. Zein zen? Pertsona. Non? Zinean. Zineman? Zinean zer? Lehenengo musua zinean. Bai, oso ondo! Bai! Oso ondo! Ondo. Oso ondo! Bai, hau izaten zen orain ezakit, baina horrela besoa pasat, ez dakit zer. Bueno, leku epel bat. Zure Bai, lehenengo ez? musue non? Udalekutan, Bai, non? camping batean. Non? Garden, Bai, ze camping barruen. hemen. Izkine baten, Ez, arbola camping pien. denda barruan, camping denda, bai. Hori, nivel asko da. Kontu, zuk? Ondo, nik arrain konserban atzieran. Wow. Fabrikin atzien. Oso zaila, Aldan eh? lekuen, klaro. Iru gaina hau batzuek. Claro. Oso estena bermeotarra. Bermione rompiolas horretarako da. ze bonita. Orduen, bidien ezin aguantatu rompiolas eraino eta... Uxutxo bat. Bai, fabrikin atzien. Ondo. Olatzuk? Ez to kontauko. Bueno. Bai, Eta irurik? Enazak horretan, ja. Venga, ba, urtzi. Nik ere zu ezera, udalekutan. Udalekutan, Bai. Iban? ondo. Nik oraindik ez dut eman. Jon Oier, zuek ze? Ez ari geratuko isilik. parrandan, orduan... Barrana, kafean oso tokian, ondo. akaso? Ez, lehenago. Lehenago. Bai. Vale? Nik udalekutan. Udalekutan, udalekuak, Udalekuek zuek, Kontuz, eh? apuntatu, Udalekutan izen emon. Eroglifikoek. Olatziruri zeuek hasi, bina eroglifiko, danontzat, eta zuen lehenengoak dio, denpora. Ez zait gustatzen. Diana. Bale, Dien, bestera batera? Diana, Orden aldatu? Diana. Envidia. Envidia. Ez? Endivia. Envidia, bai. Bai. Leididi esaten egon gara momentuetan di entzun dugu bai, hori da, behar genuena. Endi eta bi-a. Endibia, bale? Ni ere zalea, bueno, rokeforragatik, askotan. Latza da. Bai, Bai, latza da. inguruko hobea beti. Endibientzat, zer errezeta? Zai zer dan endibia. Ba, lechuga halako antzeko bat. Osto batzuk, ez? Udalekutan Lechuga alakorik zak. ezen duten Letxugi bakarrik. Vale. Ondo. Ba, endibiek etzaizkigu gustatzen. Ia bigarren eroglifikoek, zer dien, denpora? Zein polite den gure herriko? Barra. Bule barra. Bulebarra, oso ondo! Bulego taldea, silabaka, bule, gorik ez, eta barra bat. Bulebarreko erlojuan. Hau ze polita. Lehenengo musua, nere. Bai, Hobitan egize, izateke, egize. oso romantikoa. Egun puntu, bikote! Bai? Zaragarri. Planetzen kerbeni. Klasiko bat. Donostiarrek akaso, bulebar inguruan lehenengo musuak eta... Zoi nien ez Donostiarra orduan. Ja, egia, barkatu. Astigarraga, inguruak. Nik ez duk gehiago esango. Nahikoa biluztu garaia. Nik eroglifiko bakarrik asmatuko dut. Hori. Urtzi ban, lehenengoak dio denpora. Saskitik erori zaio. Hasi irakurten. Perre txikoa? Bale. Irakurtzen azten ginen perre eta tximino, baina mi hori ez daukagu, ko ordezko, eta perre txiko a. Oso ondo? Zaragarri. Aritzen zarete? Perretxikotan eta?
Bai, saiatu baina. Hortan ere bai, Hortan ere bai. Beti saiatu eta... Bai, eta usutan, perretxikotan. lortu oso gutxitan. Bueno, animo. Plazer iturri biak. Ba, jatea, bereziki. Bai, Biltzea baina. bai. Bigarren eroglifikoa denpora. Epaiketa dauka. Ez, ez hilean. Bestera, hilea bai? Hilea bai. Epaileak. Ez? Irailean, Ze adierazten du? isa, Goikuek. debekatuan, Venga, hilea? Ez bai, gaizki. Gaizkileak dauka epaiketa. Gertu ibili gara. Gaizki ez, ondo. Hobeto ere egin zideken, baina 50 puntu, ondo, bikote. Jon Oiertzer, gaizki edo ondo, eroglifikoetan? Ikusiko gu. Bestenak? Esperantzia bera gandekot. Abai, Oso ondo. No, animo, Bueno. Ion. Presioak udeatzen eta. No, badau, esperantzio hier orduen. Venga, lehenengo eroglifikoa denpora. Txoriak abi egin du. Dorretxean. Bole, oso ondo. Irakurtzen hartzen gara, solfeoko notak. Do, re, txede bera, dorretxe. Eta bat, nola esaten du... Makonek? Gure makonek, an. An. Dorretxe, an. Oso ondo. Bai, hauskera bizka bat findu behar genuen, baina gaintzekoan. Ulertu da. Bai. Oso ondo. Ulertu da dino Jonek, bigarrena nahi duelako. Bigarrena, denpora. Zenbat, jarri dizkidazu. Usube, ben, Vale. besu, Bezer, besutan, ez? Zelan dau be, erretzen, bale? besuan, Bale, Jon? berretzen, Alderantziz? berreun. Bale? Bai, bai. Be hori zutan edo erretzen, be erreten dau, berreun, oso ondo. Denbora agortzeko dantzegoela eta barrenak errezaizkio Ibani beste asmatu dutenean. Dios, asmatu egin dute bai. Ba bai, egun puntu bikote, oso ondo. Eta aurrera egin aurretik zazpikitxo bat, Donostiatik heldu zaigu, Irkus Ferranez bidali digu Donostiako Txomin auzotik gainera, antza droga kontsumoaren inguruko alako kontzientziazio ikastaro bat edo tailer bat hitzaldi bat antolatu dute, eta hitzaldirako deialdia egiteko kartela, bi hizkuntzetan, eta euskaraz dio, drogei hitz egingo dugu. Normalean drogekin hitz egiten ari bazara, ja drogak hartu dituzun seinale. Hitz egin dezagun drogei buruz, baina drogei zuzenean ez hitz egin. Edo bai, egin nahi duzuena. Irkus, eskerrik asko, txalo bero derari, esker. Bai. Drogei ez hitz egin. Bai. Hemen Miluzen droga bakarra daukagu, bueno, edo bi, euskara bat eta musika bestea. Miluzeko esku, atxeden hartu ezazu, esku honetan dago zure ondarea. Oso ondo, bakarrik geratu zara. Bai, bueno. Txalo, txoleri, txalo. Zerri asko, drogak zertarako! Horrelako momentuak izan da, ezta? Bakartasunik ez nabaritzeko. Hola, Ziruri, ondo? Bai. Eskutxo bat, zuentzat? Bai. Modinak, puntu asko jokoan, reboteak ere, erne denok beraz, eta hola, Ziruri zuen esku hause. Eta enuntziatua, erresilientzia esaten zaio. Piztu dira, lehenengo ikurrak? Lehenbiziko galdera, zenbat kilo pixatzen ditu jirafa heldu baten bihotzak? 10, 5, 15 edo 20? Zederra. 10. 10? 10. Marrekoa zuentzat, oso ondo? Zeta, 10 kiloko bihotz bat. Zuriek? Wow. Zurik 7 edo? Bueno, nola pixatu, ezta? Aurrera, bikote. Ze animalia dauka Sri Lankako bandera, karranoa, lehoia, hartza edo gamelua? Lehoie. Lehoia. Oso fin. Aupa. Animali kontutan, bikain, bikote. Batzuk ere bai, eta aurrera. Nola jarraitzen du kantuak entzun? Berrio xarbai gorriko bakio naiz. Tolosako, Getariko, Erriberriko edo Santurtziko? Getariko. Bakio naiz. Getariko.
Topadagigun eta bakean, bizi gaitezen betiko. Batzuek, zer publikona! Minutzeko abez bat da, kontuz. Olatz eta iruri ez daude kantutarako. Esaldi askatu nahian, erresilientzia esaten zaio. Askatu nahi duzu, Ondino ez. Ondino ez, ba aurrera. Nola esaten zaio zabarrari azkoitian? Braulio, Raskala, Belazkia edo Kartsua. Raskala. Hau da, hau. Lautik lau. Puntuak pilatu eta pilatu. Eta oraindik ere esaldiaren atzetik aztarna bila, segika. 5. errondara ingo dugu, bikote? Bai. Ja ba. Zein zen Elvis Presley musikariaren 2. izena? Jimmy, Kevin, Aaron edo Paul? Bai, bikote? Kevin. Elvis Kevin, ez da zuzena errebotea? Aaron. Elvis Aaron. Bikain. Bi O eta esaldia askatzeko aukera, bikote, komedia jokoan, Urtziban. Eskatu nahi duzu, Bai, askatuko dugu. Ia ba, ozen eta argi mesedez. 7 aldiz erortzen bazara, zutitu zaitez 8. Zuzena da? Osato, hori arrazoia! Hau batzue, komodina! Erresilientzia esaten zaio horri. Bikain. Urtziban, ederto, errebotean, komodina eskuratuta, lehenago komodina zeuentzat, eta 2. eskua abiatzeko be, zeuek. Eta lehenago 2. eskuak. Jakinduri handia dute hawaiarrek. Hori diegu, lehenengo ikurrak biztuta, lehenengo galderak dio. Herri hauetatik zeinek ditu biztanle gehien. Aramaiok, Altsasuk, Erriberrik, Urnietak. Aramaiok esango nuke, baina Altsasuke. Urtziban? Erriberrik? Erriberrik? Ez da zuzena. Jon Oier. Altsasu? Altsasu. Hau pasuek. Ene. Lehenengo letrak agertuta, beste batzuk piztuko zaizkigu, Urtziban. Ze filmetako soinu banda da? Amelie, A Star is Born, La La Land, West Side Story. La La Land. La La Land. Bai, oso ondo. Horagarri. L batzuk ere, bai? La La Landen L-ak. Jarraituko dugu eta ze programa aurkeztu zuen telebistan Edurne Azkaratek? Aulkijokoa, Artefaktua, Miluze, Gora Bihotzak. Gora Bihotzak? Gora Bihotzak. Jon Oier, ez da zuzena. Ia zuen erantzuna. Zuzena bada. Aulkijokoa? Aulkijokoa. Oso ondo. Bertsolaritza saioa. Zugaz aurkeztu zuen zezer. Euskaldiko saio batzuk egin Bai, oso politxa esan hori. A batzuk ere bai. Jarraituko dugu orduan Urtzi Deibanekin, eta beste galdera bat. Nola esaten da txandaka Altsasun? Irin, aran, eran, ero. Eran. Eran. Oso ondo. T letrak. Aurrera guez? Guazen. Zein da mailuaren onomatopeia? Tikitaka, txin, krask, tirikitauki. Tirikitauki. Tirikitauki, 3 eta 4 dira 7. Oso ondo. Bikain. Letrak. Jakinduria handia dute hawaiarrek. Aurrera guez? Bai, aurrera. Aldatu naiz, zurekin pentsatzeak, odola irakiten dit, ezintasuna dakarki. Nola jarraitzen du kantuak? Non zaude, zatozte, zugabe, kantatuz. Zugabe. Abestu! Zugabe! Oso ondo jaski, etxalo, aukera guztia oso ondo abestu da, Txalo, mesedez. Nik aitortuko latzenen lazanan zalien agila, baina oso ondo hau be. Bertsio eraberritua. Bueno, letrak agertu. Z ere agertu da.
Urtziban, Ez, segi. guazen. Nongo euskal etxea da argazkikoa? Reno, Boise, San Francisco, Montevideo. Goizekoa. Egon da? Bai. Bai zera, Ora. Iban, noiz? 2000 urtean hango jaialdira. Euskal Jaire? Bai, Ze ona. dantza taldearekin. Eta hona Zerra. bestez, hitz bat ja, argituta daukagu. Nik holtzan berezi ben nahi dut Boisin, baina ez Bai, diate ezta? monon dino. Nire joango naiz. Urtziban, Aurreko askatu duzu eta, hau ez? jarraituko dugu? Bai. Guazen. Nola izena zuen berritxarrake kataratako lehen diskoak atzo gaur eta bihar ikasten berritxarrak zazpikantoietan? Ikasten? Ikasten. Jon Oier, Berritxarrak. lehenengoa berritxarrak. Zen, oso ondo. Musikazaleak. Jon Oier esku askatzeko aukera. Komoina, Aprobetxatuko dugu aukera? Ez dago zer galtzeko, Jon Oier? Ez, Urtzi eta Ibanentzat ikurrak eta galdera. Nongo gailurrak aipatzen dira kantuan? Munduko Euskal Herriko Bizkaiko Pirinioetako. Euskal Herriko. Euskal Herriko gailurrak. Hau da? Super Euskal Herri zali nahi. Kontzeptu moduen, Bai, ez da? Bai, azken aldizen kontzeptu dantzarekin gabiltzelako bai Super Euskal Herri zali nahi. Urtziban, Bai, Ja, ba. argituko dugu. askatuko dugu. Hawaien be egon garalako. Eta badakigu bertako jakinduriak zer dioen. Guazen? Lorea euriak zapaltzen duenean loratzen da. Fro? Zuzena da? Pikai! Oso no. Oso ondo! Eta loratu dira bi komodin. Bigarren komodina zuek, hau Komodin zuek. sorta osatzen hasita. Oso ondo, coachak leku guztietatik, Bai, ez da? hemen eskuan guri laguntzen. Hori Oso da. ondo. Jon Oier, komodintxo bat. A ber, iristen zaigun. Eta puntu batzuk, eta horretarako hause zuen eskua. Handitzen, dio enuntziatuak. Lehenbiziko galdera, zenbat gradutako inklinazioa du Pisako dorreak? Ia 2, ia 12, ia 4 edo ia 25. Ikote? 12, ia 12. Ez da zuzena errebotea? Ia 25. Bigarren errebotea. Ia lau. Ia 4. Hori bai. Oso ondo. Eta lehenengo izkiak, T-ak, Jon izango Oier, dira. Hirugarren eskua. aurrera. Nongo plaza aipatzen du Izarok entzun? Dantzan, musuen ondartzan plazan. Notre Dame. Abestu? Kantaten, venga. Ez, kantetan. Venga, oiez. Dantzan, Nita dantzan. kantau... Venga, era dantzan bez. Papez. Hobeto ez, hobeto ez. Bueno, nongoa da? Notre Damekoa. Notre Dameko. Ondartzan Notre Dame. Beko plazan. Erto. Ondo? Eta A batzuk, hor? Aurrera, ez da? Ia ba. Non dago Arrizko zubi hau, Burgin, Larragan, Garesen edo Erronkarin? Non dago? Ikote? Burgi esango. Baita asmatu ere. Opa zuek. R. Ari gara, esaldia ere pixkanaka argitzen, handitzen dio enuntziatuak. Musikari hauetatik zein ez da ezaguna, trikitia jotzeagatik, Xabi Solano, Javier Muguruza, Josune Arakistain edo Alaitz Teletxea. Ja, bikote? Erantzun bat? Javier Muguruza. Javier Muguruza. Ondo. Akordeoia bai. Hori da. Bai. E. Askatu nahi duzue, saiatu. Aurrera ba. Nola esaten zaio berritxuari saran, bulumba, gorroa, papartza edo kankina? Papartza. Ez da zuzena.
Kankina. Kankina. Ez da ere. Gorroa. Porroa. Ei, bulumba. Katx. Denek ere. Zeta. Urrengo ikurrak. Zein taldek kantatzen du? Alikan ondoen, inork ez baitakigu bihar zer datorren. Tipitipitim. Tapia eta Leturia, Kupela, Imuntzo eta Beloki, Laja, Underlanda kanta. Kupela? Kupela? Bai, horixe, Opa. publikoak ere ondo zekien. Bai. Kain. Handitzen, askatu nahi duzue? Komodoin bat, behar genuketa. Aurrera. Zein da argaziko zuhaitza, gaztainondoa, artea, olibondoa edo sahatxa? Erantzun bat, Olibondoa. olibondoa, Venga, ikusten data. zoragarri. Eseak, olibondotik, Zaitune errak. zer bikote? Falta zaigu. Aurrera. Zein urtetan, jaio zen Groucho Marx aktorea 1880an, 1920an, 1950an, edo 1970an. Eta ikusi dute esaldia, baina asmatu beharra dago saiatzeko. 1880an. Eta baita asmatu ere. Oso ondo, Beraz. Honekin bai. Handitzen. Eskur txikietatik aritz sendoak sortzen dira. Zuzena da? Zoragarri! Ale! Komodina! Oina eta puntu sorta interesgarria. Markagailuak nola dauden ikusiko dugu, 450 puntu olatzak eta irurik, 550 urtzik eta ibanek eta bi komodin, jonek eta hierrek 640 eta komodin bat. Ez dago ezer erabakita, aldeak bai, komodinak oso baliogarriak izaten dira, zein da zuzenan, eta ondo dakizu moduan 11 kontzeptu erakutsiko ditugu. 8 zuzenak dira, 3 okerrak, zuek zuzenak zeintzuk diren asmatu beharko duzue, huts egiten duenak erronda uzten du. Badakizue, erantzun zuzenekin puntuak metatzen ariko garela, metatutako hori guztia, lortzea komeni noski. Panel osoak 150, planto egiteko aukera. Hola Txiruri, sorte hon, lehenengo taulak dio, 80ko hamarkadan sortu ziren. Tasio filma, Sony PlayStation, YouTube, Adobe Photoshop, Tamagotchia, Spice Girls, Taldea Cinema Paradiso filma, Linux, DVD-ak, Google, Nokia 1011. Ja, bai. Spice Girls. Spice Girls. Oso ondo, If you wanna be my lover. herrialdean. Urtziban. Tamagotchia. Oso ondo. Tamagotchia... Herrialdean, bai, bai. Hori da? Jon Oier? Google. Google. Oso ondo. Haure, 86koa da. Gogoratzen dut nik irratian sartu zanien. Google. Bai, Hola Ziruri. Bizitza aldatu. 80ko hamarkadan sortu ziren? Tasio. Tasio filma. 84koa daba. Aurrekoa da. Tasio filma. Neskak errondatik kanpo, Urtziban, Sony PlayStation. Sony PlayStation. 83an sortua, nirekin batera. Jon Oier. Ez utzi, zu. DVD-ak. Oso ondo. 85koak. Oh, Urtziban. Hiru Nokia. zuzen oraindik. Nokia 10 Oso ondo. oso ondo, 82ko azaroaren 10ean. Jon Oier. 2 eta 2. Komodina daukazue, ez baduzu arriskatu nahi, baina oraindik 2 daude zuzenak direnak. Jon Oier, erantzun bat. Adobe Photoshop. Adobe Photoshop. Jupa. 80ean bertan. Urtziban. Erabiliko dira. Bai, komodina. Komodina erabiliko dugu, azken aukera zuzena Gukemon, No, Linux. Linux, erantzun guztia zuzenak, 150 puntu. Eta 150 puntu horiek eskuratuta, oso ondo. Gain. Ba, Urtzik eta Ibanek erabili dute komodina oso ondo erabilita, eta bigarren erronda be, zeuek abiarazi. Kosta duten
hiriak izango dira bilatuko ditugunak. Hong Kong, Galway, Boise, Mombasa, Helsinki, Zagreb, Tripoli, Lima, Bogota, Jakarta, Buenos Aires. Zeinek, zeirik dauka kosta? Urtziban, bota bat. Jakarta. Jakartak. Ondo. Uarte batean dago, eta? Jon Oier, Hong Kong. Hong Kong. 700 kilometro inguruko kosta. Olatz Iruri, Tripoli. Tripoli. Mediterraneoan, ondo? Urtzite Iban, Zagreb. Zagreb. Kroazia barnealdean dago. Zagreb. Jonet Oier. Bota hiri bat kosta duena. Zerrenda honetatik. Ikote? Bogota. Bogota. Ai! Ekuadorren zati batek bai, hiri honek ez. Ez da zuzena, Olatz Iruri, dena zuen esku, bat asmatuta planto egiteko aukera. Eta dauden puntuak eskuratu, ez dira agian nahikoak, edo arriskatu eta taula osatu. Olatz Iruri, 5 zuzen daude, bota bat. Galway. Galway. Irlanda mendebaldean, bai. 40 puntu ditugu, plantatzeko aukera edo jolas egiteko aukera. Oine jarraitzen bagu betirako? Bai. Betirako gehuaz, Olatz, bizitzen geratu, Milusen. Nik uste dut boize dagoela txartu. Venga, ba... Bale, jarraitzugu. Jarraitu egingo dugu. Venga, ez dakite. Helsinki. Helsinki. Aupaneskak. Itxaso Baltikoan. Lima. Lima. Ondo. Osondo. Buenos Aires. Buenos Aires. Aupazuek. Zoragarri. Bat falta. Zuzen bat oker bat. Mombasa. Mombasa. Oso da! Aupazuek! Puntu dikote! Osondo! Marko Osondo! sufrituta, baina Osondo! biziri jarraitzeko ezinbesteko puntuak. Eta hirugarren erronda markagailuak ez du, erabaki erra izango da hirugarren erronda hau. Jon Oier zeuek abiatu eta Bizkaiko mendiak nahi ditugu. Pagasarri, Arrolatza, Burretxagana, Txutxurru, Lumentza, Lainomendi, Arxuria, Arratzain, Kalamendi, Gaztelumendi, Munarrikolanda. Bota Bizkaiko mendi bat. Pagasarri. Pagasarri. Bilbon. Olatz Iruri. Bueno, es que sakites. Kalamendi. Kalamendi. 14 metroko altuera. Urtzite Iban. Handionek. Munarrikolanda. Munarrikolanda. Bide batez Euskal Herriko txikiena. Jon Oier. Komoina daukazue? Komodin erabilko. Komoina erabiliko dugu eta erronda hau gainetik kendu. Momentuz. Ba, zuzen bat eskaini guk eta Lainomendi esate baterako. Zerion, dago. Olatz eta Iruri. Txutxurru. Txutxurru. Txutxurru Nafarroan. Urtzite Iban. Hauek barruan zauden. Arrolatza. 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 Oso ondo. Jon Oier. Burretxagana. Burretxagana. Urtzi Iban. Lumentza. Ekitxon. Jon eta Oier. Azken zuzena aukeratu eta puntu dena zeuentzat. Gaztelumendi. Gaztelumendi. Osondo! Txori herri butroen, 150 puntu dikote. Barrizkatu dira gure lehiakide. Zora barri hauek eta honela geratu dira markagailuak. 600 puntu Olatzak eta Irurik. 700 puntu Urtzik eta Jonek. 780 Jonek eta Oierrek. Azken ariketa hau, hasi atarian zail genituen kontuak. Gerturatu gara, Bai. kostata gerturatu ere, baina azkenean, Miluzetik kanpo ere geratu gara. Hori bai, 5 saio eginda, eta 200 euro irabazita. Olatz Iruri, zer moduz? Posik, bai, gustora. Ondo paso dugu. Esperientzia polita izan da. Bai, bai. Pilatutako dirutxoarekin, ze kapritxo edo, zer ingo dugu? Ia,
Ba, afariren bat, Afaldu. ingo gu. Eta bizikleta bat erosi nahi zenuen Bai, ekipo baina, bat. erbelarako Garesti daude bizikletak. Afaritxo bat egingo dugu, Bai. goxo, goxo. Piknik bat txutxurrun. Txutxurrun. Piknik bertara. bat txutxurrun igual. ikusten da. Zele jakide honek izan zarien. Hola zere Ibri, eskerrik asko Milusera etortziarren. Ni esker, arte. Eta buruz burukoan final erdietan gara honen bestez. Urtziban, Jon Oier egia da, Olatz eta Iruri azkeneko errondan kanporatu direnetik lasai zinetela. Edo? Bueno, Bea, bai, ni puntuazio egin naiz oso ondo Ah, moldatzen. ez? eta ez. Iban azken segundora arte, Bai, tensioa. jakin arte, zuek aurrera, ez gara bai. lasaitzen. Ez da pentsatu. Bueno, komeniz, datorren proban tensio puntu bat ere beharko dugu, sokatiran ariko gara. Badakizuek kasu honetan denborak erantzun zuzenek garrantzi, ezinbestekoa erabatekoa izango dutela. Bizkor, argi, zuzen erantzun aldela, badakizue marra erdiko markatxo hori erantzunak botatzen ari den bikotearen aldera gerturatzen ariko dela, geroz eta azkarrago gainera, zuen eremuan. Ja, urduri, Hori da, Oier ja. zuen eremuan sartuko balitz akabo hor jokoa. Jon Oier, luzaketak eta Venga, ondo egin. berotzarik egin, Hori da. etorri aurretik. Urtziban zuek zineten atzetik, puntu gutxiagorekin, zuek hasiko zarete erantzuten, hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Zenbat izar ditu Uzbekistango banderak? 7. 12, zein hiritan dago Mina jatetxea? Donostian, Bilbon, nola esaten zaio 8 aurpegiko poliedroari? oktogonoa. Oktaedroa. Nork idatzi zuen Bilbao, New York, Bilbao eleberria? Kirmen Uribek. Zuzen. Jon Oier. Zein urtetan ireki zuten Donostiako Daba aretoa? 2002. 2014, nola du izena Sintxanen amak? Misae. Misae, zuzen. Zer diskoetxek darama Nogen musika taldea? Bizetak, Airakak, ze kolore du Kaiena piperrak? gorria. Gorria. Zenbat urteko ardiari esaten zaio arkazte? 4. Bi. Zenbat da, 989 gehi bi? 2001. 2001. Zein hiritan dago Munchen garrasia artelana? Parisen. Oslon, ze urtetan kaleratu zuen Merina Gris taldeak lehen diskoa? 2005. 22an, zein kiroletan aritzen da Laura Godarazena donostiarra? Alterofilian. Arraunean, zein hiritan dago Santa Sofia mezkita? Sofian. Istanbulen, jarraitu atxotitza azaroa bero, Negua gero. zuzen, zein da egungo Japoniako enperadorea? Oso. Naruhito, zein parke natural dago Durangaldean eta Zuiako kuadrilan? Urkiola. Zuzen, 2023ko zein hilabetetan gertatu ziren Turkia, Siria eta Kurdistango lurrikarak? Azaroan. Otsailean, zein da ingelesaz gain Hawaiiko hizkuntza ofiziala? Maoria. Hawaiera, zer planeta dago euskitik hurbilen? Merkurio. Ai! Eta harrapatu gaitu. Erantzun zuzena izan da, baina harrapatu gaitu. Marratxo harrapatu gaitu. Eguzkiak erre gaitu. Bai. Urtzite Iban. Zer nervio. Polita joan da, Nervioa baino, ez que nola asmatzen da. Tira. Ondo? Zemoz? Ondo. Atxeben hartzeko? Bai, hori da. Gure txilgelan? Hori da. Eta hurrengo Miluzen intartxo torteko gogoz? Hori da. Zegoen zaino ongo gara. Babikote! Jon eta Oier! Gaur bertan Miluzera heldu eta finalerainoko bidea egin duzu, Pozik ez da? Egon behar. San barko, bai. Egon behar. Urduri ere bai, akaso? Asko. Lehen baino gehiago. Bai. Bueno, lasaitu ditzala bi lehiaki dauek. Gure publiko zoragarriak! Haupa! Ez, Leitza, Beraztegi, Amurriotik etorri dago jende! Zoragarria! Lasaitu zareten pixka bat? Borain urduritu barriro. Berriz ere urduritze aldera, Erne, gaur, zakuan, jokoan baititugu, 23.450 euro! Eta zaku hori eskuratzeko, ondo dakizuen moduan, bai edo bai gure azken proban, erakutsiko dugun amaikakoa zuzen jarri, zuzen egokitu, bai ala ez ere muetan, eta urrezko galderaren, erantzun zuzen emon. Bai? Bai. Mutilek? Egiaztatzeko aukera, lehenengoa geuk eskaintzen dugu, gero beste bi alditan zauek ere, egindako ariketa egiaztatzeko aukera izango duzu, azken 10 segunduetan izan ezik, eta sorte honon. Jon Oier, zeintzuk dira, 11 hauetatik libururen bat argitaratu duten bertsolariak, denpora. Andoni Egaña, bai? Ala ez? Onintzen baita? Bai, venga. Nerea Ibarzabal? Ez dut uste, ez. Bidari pesia izango da, eta... Bidari pes, peniaz ez. Unai Iturriaga? Ez dakit ez da norden. Bai, ez.
Ez, venga. Iñaki Murua. Bai. Venga, bai. Igor Elortza. Hori lortzen, bai. Me suena, ez? Bai, nire bai. Joanes Ilarregi. Nik ez dut Nik bai, baina zeu zer idatzi duen, ez, venga. Bai, ez. Xabier Amuriza. Bai, Xabier Amuriza. Jon Maia. Nik uste bai ez, ez? Bai, bai. Zeu zer idatzi duen. Amets Arzaiuz. Seguramente, Bai, bai. ez, venga. Sustraiko Lina. Bai, ez esango nuke ere. Ba, venga, Venga, hala. zurrazoz. Amaikakoa jarrita, egiaztapen egingo dugu. Eta lehen egiaztapen honek diosku 3 akats daudela. Aldaketak egin. Bale. Ideiarik? Ez ez? Ba, eskegi izan ez Iñaki Murua, aldatuko nauke. Iñaki Murua. Ez da egin hor da. Nik ere ez. Eta... Nik igual honintza ere, no me suena... Honintza, aldatu. Venga. Ez dakit, Nik Maia, honik, esango nauke baietz. Hauek laurak. Ez honik ipiragusenak baietz, esango nauke baietz. Baietz, bai, danak. Bai. 25 segundo. Sartuko gu Joanes bestaldera? Joanes untxe aldatu. Ez, Iñaki aldatu. Ah, bapeni Joanes. Joanes. Egiaztatzeko aukera. Eta... Bai, estatuko gu. Venga, ba. Venga. 3 akats. Bietako bat. Ni Joanes kenduko nuke. 10 segundo. Ba, venga, epira. Eta honintza beste. Aldaketak egin bai, egiaztapen barik geratu gara. Holan? Eske bestelan. Ba, venga, entzito. Bai. Zer, zer, Ez, eske ez dugu. Nik ere ez. Eta denbora. Eta urrezko galderak dio. 11 hauetako zein bik igaro zituzten haurtzaroko lehen urteak Urola garaian. Urola garaia. 20 segundo. Zumarra aurretxun. Ah, Zumarra gaurretxu. Ba, hori nintzen baita, ze bizkaitarra da. Ja, Eta Jon Maia. 10 segundo. Gaina ez, ze Iñaki Murua eta Joanes. Denbora bali geratuko gara, markatu bi. Venga, ba, bai. Edo zein, eske... Lana buketauta, azte moduz, Jon Oier. Ba, ikusi gaituzue. Hiruko asko, da begiek tapaute. Esan dugu, Andoni Egainak, Igor Elortzak, Xabier Amurizak, Jon Maiak, Amets Arzaiuzek eta Sustraiko Linak libururen bat argitaratu dutela. Zuzena da? Hirukoiek sartu dira, Bai. Andoni Egaina, hainbat generotan, honeintza ezezkoan jarri duzuen Oski, Igor Elortzak, Margolana liburua idatzi zuen, Xabier Amurizak asko argitaratu ditu, Jon Maiak besteak beste Rio Mundo eta Berria jaio ginen, Amets Arzaiuzena da minan, eta Sustraiko Lina HGB izenburupean. Jon Oier irakurri apurtxuret, gehiago. Komen, Iñaki Murua. Iñaki Murua, musu handi bat miluz ezela amorratua delako. Iñaki Muruak ez du libururik argitaratu? Ez du libururik argitaratu. Bertsozale elkartean be hainbat urtez lehendakari ibili da Gabiriarra, bertsolari ezaguna. Joanes Ilarregi, ez diegu libururik jarri. Zuzena da? Oso ondo. Ikain. Onintzen beita, ez diegu libururi jarri, nere Ibarzabali bez, eta unai Iturriagari bez. Onintzen beita, ez du libururik. Onintzak, zuzena da? Honitza emaitak izurritea idatzi baitzuen, nere Ibarzabalek argitaratu berria da Bar Gloria, eta Unai Iturriagak berandu da gelditzeko izeneko argitaratu zuen, besteak beste. 200 euro. Zeuentzat, Jon eta Oier. Eta urrezko galderaren erantzun zuzena egokia bada, 1000 euro etxera gaur, miluzetik. 11 hauetako zein bik igaro zituzten haurtzarako lehen urteak Urola garaian, Zumarra eta Urretxun esan dugu, Iñaki Muruak eta Joanes Ilarregik. Jarri dugu, erantzun zuzena da? Nere Ibarzabal markinarra da, baina Zumarragan, egon zan 5 urtera arte, eta Jon Maia, Zumaia egiritzi aurretik Urretxun. Baina Jon Oier, zuentzako izango dira, lehenbiziko miluzen entzun ondo 200 euroa dagoeneko. Dirutxo bat eskuratu dugu, eta miluzen aurreratzen jarraitzeko aukera ere bai, dejo mentzona binkote. Jarraituko dugu guk